Gazteen euskara aberastea helburu duten podcastak. Gaua eta eguna betiko, ohiturak aldiko. Peru eta Xarif euskalduna jauregira joan dira opera saio bat ikustera. Sarrera bana lortu dute opera elkarteko kideek hitzaldi batean sarrerak soskatu dituztelako. Solasaldiaren ondoren hizkuntzari buruzko hainbat argibide entzungo dituzue. Ara, jendea ezin dotoreago eta ondo txairo jantzita dator gero, ez da? Badakizu, opera beti ere itzal handiko ospakizuna izaten da. Bai, egia da. Baina orain denetariko jendea etortzen da. Ez da bakarrik aberatsentzako kontua, ez urtaro bakoitzeko gertaera sozialik handiena. Ez, orain opera herritartu eta demokratizatu eginda. Eta naiz eta batzuk garai bateko moduan dotore etorri, geure moduko jendea ere badator. Zer da geure moduko jendea? Jende arrunta, Peru, ez daukana ezer larregizkorik. Ez gara aberatzak eta ez gara txiroak. Ez gara oso dotoreak, baina modari jarraitzen diogu. Ez gara sarrak, baina umeak ere ez. Jende arrunta. Ez genuke jendea arrunten eta ez arrunten artean zelkatu behar, Xarif. Azkenean, badakizu nortzuk diren banak eta horretan galtzen dutenak? Badakit, Peru, baina geure artean ari gara. Arrazoia daukazu. Baina lehengoan neure buru harrapatu nuen halako zerbait esaten klasean, egin behar izan nuen aurkezpen batean. Eta benetan ondotxo damutu zitzaidan. Hobe Espainiak lotu izan banitu. Zer esan zenuen ba? Jende arrunta esan nuen neuri buruz aritzeko. Eta badakizu, ni Europarra naiz eta gizona. Hori esan da, badirudi beste guztiak nigandik aparte daudela. Emakumeak, afrikarrak, asiarrak, jende askoren balio eskalan. Eta jende hori ere arrunta da Bilbon, eta gure klasean. Bai, enizun neuk ere bakarrik gaudela esan behar. Ze gure artean dioguna gero edonoren aurrean ere olatzu esaten dugu. Denen aurrean nabarmen uzten dugu geure burua. Dena den, Xarif, 21. mendean, operara doazen gaztebi ez dira oso arruntak. Ederra horixe. Baina ni oso arronago arrunta ez izateaz. Gainera, asteburu asko ditu urteak beste guztiek egiten dituzten gauzak egiteko. Urtean behin zerbait berezia egiteak ez gaitu hain arraro egiten. Hori ere horrela da. Gizarte anitza izango bada, gutako bakoitzak ere anitza izan beharko du. Bai filosofiko etorri zarela gaur? Filosofiko ez ba, harinegi. Ez dago zure gustu egitekorik. Beti daukazu zerbait esateko. Filosofiko eta azal fineko. Broman ari nintzen. Ea zer ikusten dugun, hasi dira argiak itzaltzen eta. Bai, ea goiko pantailan azpi idatziak irakurrita gertatzen dena ulertzen dugun. Behin honezkero, ulertu ala ez, txaloak joko ditugu beste guztiak jotzen dituztenean. Peruk zera esan du. Jendea ezin dotoreago eta ondo txairo jantzita dator gero. Desberdintasunezko konparazioetan, hago gehiegitasuna adierazteko atzizkiaz baliaturik, zenbait esapide eratzen dira. Horren sinonimoak dira, oso, sano, ona beste adibide pare bat. Ezin errazagoa izan da gaurko azterketa. Ezin hobeto afaldu dugu gaur. Ondoren, Peruri berari hause entzun diogu. Hobe Espainiak lotu izan banitu. Aditz lokusio hau, ahoa itxi, isilik egon, isildu eta antzekoak esateko erabiltzen da. Adibidez, lotu itzazu Espainiak edo zer esaten zabiltza eta. Honena Espainiak lotzea eta ezer ez esatea. Bestalde, Xarifek hause esan du. Denen aurrean nabarmen uzten dugu geure burua. Nabarmen utzi aditz lokusioa, nork bere burua barregarri edo lotxagarri utzi, nabarmen geratu adierazteko erabilioi da. Adibidez, zenbat lelokeria esan dituzu.
Ez zara konturatu zeure burua nabarmen usten zabiltzala? Isildu zaitez, oraingoan ere nabarmen utzi gaituzu denen aurrean eta. Bukatzeko, Xarifek beste hau ere esan du. Urtean behin zerbait berezia egiteak ez gaitu hain arraro egiten. Noizbehinkako maiztasuna adierazteko esapide hauek erabiltzen dira. Urtean behin, astean behin. Esapideok eratzeko denbora unitate adierazten duen hitza non kasuan, singularrean, deklinatzen da. Eta ondoren zenbatzaileak adieraziko du maiztasuna. Adibidez, botika egunean baten hartuta nahikoa da. Hilean behin etortzen zaigu amonaren etxera. Labairu Fundazioak Bilboko Udalarentzat ekoitzitako materiala.